Argiaren podcastak. Amamarenera joaten nintzenero, pisua ateratzen zidan eta gainean jartzeko esan. Gaztetan erresa izetea, baino laiste zaitzen hasi berkozu. Gimnasia osteko dutxara besteek bukatu ostean sartzen ginen beti, nahi gabe berandutzeko teknikak ondo finduta, marikoia eta la foka. Ni ez nintzen oraindik altuan el marika, ze klaro marikoia izatea ez da zure erruaz egingo diozu, baina foka zen kasualitatez kirolik egiten ez zuena. Marikoiak ere ez zuen kirolik egiten, baina argala zen eta orduan berdin du. Igual kirola da arazoa edo kirolariak ez dakit okurritzen zait. Oroitzen ditut gimera joaten hasi nintzen 2 hilabete haiek. Jendea esaten bai, sima, sona etortzen naiz hobeto sentitzen naizelako nire buruarekin, hobeto abstraktuki. Zarauzko gaztetxeko komunean eseri nintzen eren egun. Bila ibili nintzen. Azkena eseri nintzenean antxei hartzen zuen pare-parean. Loditasuna potolitikoa da. Orain tapatuta dago eta beste gauza bat jartzen du gainean, ez dut esango zer. Nahiko harreman arraroa daukat gorputz honekin, baina beti jakin izan dut argala naizela. Eta beti jakin izan dut lodia izatea txarra zela. Beti jakin izan dut boterea eta arrakasta ematen zizkidala honek. Beti jakin izan dugu, beti baliatu izan dugu, eta oso gutxitan ahoskatu. Igual bada garaia. Bailitzan, asko batago elizan Entxe da biatu, debotek ganantza Eta beste bat dela, ematen duantza Baina denoko hitzak irudi burlantza Bater guzterrik gabe, egin guarrantza Kaixo eta ongi etorri, mijo, hemen dugu gaur gurekin. Ke guai zuekin egotik peina. Kaixo. Hola. Bueno, ez dakit jakingo duzuen, zuek badakizue, esan dizuegulako, eta baina entzulek ez dakizuen, hau izango dela BTN-ren azken aurreko saioa. Ja, ez dugu esan, no? Eta Eraman dugu erdi sekretuan. azken saio normala, esango dugu. Bai, Normala, hurrengoa dei diferentea. badakioke. Oikoa. Hori da. Eta gaur ekarri dugu Mijo Lizarzaburu gurekin gai potoloei buruz hitz egiteko. Gustatzen zaigu jolastea eta hau ere jolas bat zen, naiz eta gaia serioa ere baden. Gaur orduan loditasunari, lodifobiari eta abarri lekua emango diogu eta horretarako ekarri dugu Mijo esan bezala. Zorionez edo zoritxarrez, Mijok ez dauka Wikipediako orrialderi. Orduan, bueno, Altzaio egin. egin diez zaiola, egin behar dionak, baina interneten bilaritu ondoren topatu dut horrelako biografia labur bat, gero ja sakonduko dugu, baina bueno, horrela irakurriko dut eta aurkeztuko dugu. Itxaron oiana? Wikipedia. Random. Lehen esan didate jendeari grazia handia egiten diola honek. Rollo, txaron. Ja, trena balitz bezala. Bueno, Mijo Lizarzaburu filosofiako ikaslea jartzen du, baina doktore gaia esango dugu gaur egun, EHUn eta militante transfeminista. Donostia eta Ondarru artean bizi da, boierismoa eta loditasuna lantzen ditu ikuspegi feminista eta antikapitalistatik. Total. Igual jarri ondo mikroa parean. Bai, parka. Hau seguramente gainak konstante bat izango da. Vale, esango dizugu eta listo. Garrazia egiten dit filosofia ikaslearenak, bueno, nik zagutu zintuanean ala zinen. Total. Eta hori, horrekin nahi nuen aprobatasi saioa, ze uste dut gu ezagutu ginen moduak esaten duela zuri buruz eta zure ibilbideari buruz aprobat, orduan hasi nahi baduzu. Bai, a ber, nik egin dituen 7 urte filosofiako karreran. Ondo dago? Bai, así como... Asko pentsatzen, denbora galtzeko gaitasun bat, osea, presionante. Da orduan, como horrek eman ziren aukera egia da, jende asko ezagutzeko, porque beti militatzen, osea, klasetara inte joaten, baina asambladetara, tope. Osea, orduan, como...
leku hori da. Bertan, azken urte hortan ezagutu nituen, Oiana, Lasku da, como kriu guzti hau, zirela, hori, peñita gazte bat, ja beste kultura politiko batetik zetozenak, ez, inkluso mundu feministago baten, ez, como zeudenak eskribatuta ja, osea, ni uniraldu nintzen ekin heteropatriarkatu hitza zer zen. Yeah. Osea, como mondarrutik, sudadera handi batekin, motxila batekin, hola. Osea, da ordan de repente, como guzti hauek eltzea, como kriston maiarekin, kriston ilusio. Osea, bai, urte politak izan ziren. Ba, ordango izan ginen, esango dugu militantziak ideak edo uniaren esparruan, eta talde feminista autonomoa ditzen zen talde batean egon ginen, 3 hilabete. Bai. Lau, gehienez. Baina, bueno, horren arira ezagutu ginen, eta polita izan zen. Pues, horrela egin ginen gu boierak eta gauza asko. Orduan, bueno, aipatu duzu ez, zu unira iritsi zinela sudadera handi batekin eta motxila batekin, eta nahiko genizuke galdetu hori, nola heldu zaren, borroka transfeministara, boierismora, loditasunera, zein izan dan zure bilbidea motxila hortatik hasita. Bai, hori izan dakoa, nik ondarunen nuen sekula militatu edo ez behintzat oso serio, ian pixka batez, como tipikoa zen garai hartan, eta orduan unira heltza izan zen, como feminismo ezagutzea, feminismo boierismotik, 2014ko kontekstu hori, como 2018ko greba feminista masiboa, baino lehenagoko kultura horretan, orduan, klaro, negoen leku baten lehengo aldiz bizitzan, osea ez dela bakarrik como lesbiana izatea ez duzula tapatu behar baizik eta boierismoa existitzen dela, ez dela emakumekin txortan egitea baizik eta emakume ez izateko modu bat, osea hori lokura bat izan zen diretzak garai horietan, eta horrekin lotuta infernuarekin proiektu bat oraindik jarraitzen duena Donostin, izan zen nire politizazio esparrurik handiena, hori autogestiotik, feminismotik, gauza horiek uztartzen zituzten lekuetan. Fireston ere zegoen Donostin, Donostin espazio asko zeuden ja galdu ditugunak, baina bazen kontestu poli bat, hori Euskal Herriko mugimendu feministan egoteko. Eta, aipatu dugu gaur gai potoloi buruz hitz egitera etorri zarela, baina nik uste dut ezin dugula hitz egin bakarrik horri buruz, eta importantea dela transfeminismoaz hitz egitea orokorrean, boierismoaz konkretuago ora joan da, eta horri, badakit, ontaz hitz egiteko gogoa daukazula, orduan horri buruz galdetu nahi dut, nahi dut azalditzazun boierismoaren eta radioaktivismoaren arteko lotura. Osea, hori nik bai uste dut ez dagoela vinkulazio zuzenik lesbianismoaren da loditasunaren artean. Nahi zut esan, lesbiana argalpilo bat daude, lodieterapila bat daude, baina boierismoa eta loditasunaren artean bai. Azkenean ulertzen dugulako boiera izatea, emakumez izateko modu bat dela, eta, klaro, niretzan momentu baten hori, como lomaz izan zen, gogoratzen du gainera tipo infernuko garaia hietan, como, ia rapatuko dut, zer nire emakume privilegioak, eta tal, eta, como kontu horiek. Eta, klaro, de repente ia rapatuta eta lodiaktivismo ezaguta konturatzen zara, agian, zu sekula zarela emakume bat izan. Eta hau ez dela lesbiana zinelako, baizik eta lodia zinelako. Orduan, niretzat loditasuna bada emakumez izateko modutako bat. Gogoratzen dut Gasteizeko kolegatin konbertazio tontoa ni berari bazilatzen zaude bede boiera edo bede bisexual. Tia, ni jede gorda. Osea, como, ya está. Osea, como tipo, ez hartu niri. Badelako ja emakumez izateko leku bat, ez? Esaten, askotan aipatzen dugun hori, baina komunioko argazkiak oso graziosoak dira. Osea, nahi dut esan, como hain gerutxo bat beharrean, osea, como todo lo contrario, ez da ez hori bakarrik, obviamente, osea, indarra izatea, mutilen aurran, izatea desiragarria, ez izatea, hori, neskatxa poli eta panpox, eta hori bat, como guzti horrek, emakume ez izateko, ez, como kaldo bat sortzen du, eta horren aurtean ikuste dut, como bi aukera daudela, ero hiperfeminizazioa ikusten duela gorputz lodi askoetan, ez, azkenean, como zu lodia bazara emakume bat izateko asko zere estetika femenino, heterosexualagoa erabili beharko duzu, edo boierismoa dala beste batzuk hartzen dugun lekua, ez, edo nola bai, maskulinizazioa joatea, zeiak emakume bezala frakaso bat naizen, naiz izango hori da, punto. Da, orduan, como bai lotura zuzen bat ikusten genuela bien artean, eta hori landu genuen talde lodiekin da kontu ezberdinekin, eta ikusten dugu patroi bat dagoela. Bai, oso interesgarria. Osa, esan daiteke errazagoa dela. Ez? Osa, esan nahi dut, lehenago zatoz gauza batzuk deseraikita, ez? Emakumetasun hori, eta ez duzu kendu behar, nolabait ja kenduta datorkizu lehenagotik, eta
bueno, esan duzuna, gertatu behar direla gauza batzuk askotan, identifikatu alizateko espazio batzuetan. Eta irakaspen politiko bezala baita, osea, generoa ez dela bakarri generotik hausten. Osea, emakume izateari ustea da gobertzen direu Bartzelonan oso bisuala egin zaidala kolega diska batekin paralizatuta duena gerritik bera. Da, gonak eta jazte zituen, da tala besti no seke, da nik, como guzti hori feminitatearekin lotzen nuen tal, da behiratu ziren horrela, tipo, zuk uste duzu serio, ni emakume bat naizela gona jazte duelako. Osea, como genero apurtzeko eje bakarra ez da generoa. Bai. Eta hori bai izan zen, como de, bueno, como como interseksionalitatea ez egiten dugunen askotan lotzen diren kutsatxos hitz egiten dugu, eta hau beharrezkoa da politika egiten azteko, ez bakarrik gure sujetutik, sino zabalagotik, baina ikustea materialki ez direla kutsatxoa, baizik eta dena dela bolardo nazi bat, osea, de tal, ez dela tipo lesbiana naiz, orduan naiz emakumea, lodia naiz, orduan ez, lodia esarelako ez ara emakumea, osea, dena nazten da hor nola bait. Eze polito. Plastilina berde marroi nazkagarri hori da. Bai. Atzera ezin jo. Eta, bueno, honek lotuta nahiko genizuke galdetu hori. Ea nola eragin duten militantzia hauek zure eguneroko bizitzan. Ze, uste dut, bueno, bihurtu dela militantzia zure bizitza eta... Bai, osea, nik uste dut faktorerik importantena despertsonalizazioa izan dela. Osea, ez da, uste dut militantziak eta, bueno, estrukturan nozioak ez, como denoi laguntzen digula horretan. Dala, arazo batzuk zuk ikusten dituzunak zureak bailira bezala, de repente ez direla zureak para nada. Eta zentzu hortan kulpa individuala asko, da kontu individuala asko, ez? Ze, gure generaziora nola baita, adibidez, como transmariboio identitatetan, bai heldu daia ideia hau deke ezin zarela aldatu. Nola bait. Niretzat utxorra bat dela, como horrekin jaioko bagina bezala, dolako zerbait. Baina behintzat hori ez, zuk aipatu duzu sarrerako testu hortan ere, osea, como nozio hau de transmariboio izatea ez dautatzen zara, baina lodia izatea autu bat da. Ez? Eta orduan como... Kulparekin superlotuta. Hori da. Orduan, como estrukturari apelatze horrek, como ekarri zuen, hori kulparen nozio hori kentzea da kontu guzti horiek, eta ja, como salto bat aratago, ez bakarrik enaiz kulpable sentituko lodia izateagatik, sino arronago lodia izateaz. Eta hori askotan gezurra da, obviamente, nahi dut esan, osea, egunak dituzu, un superarro zauden, da eguna dituzu non, gordofobiak irabazten dizun, eta hor zabil zure gurua gorrotatzen, emakume guztia bezala egunero, osea, como ez dela bez drama bat, osea, bai. Nire hori ere interesante eruditzen zait, eta geroago sakonduko dugu igual horretan ez, baina lodifobia azkenean dela gorputz guztiak zeharkatzen dituen begirada bat, ez bakarrik gorputz lodiak, gero igual sakonduko dugu horretan gehiago, baina esan da gera bedi. Eta esan dugu ez, gaur batez ere lodifobiaz edo loditasunaz arituko garela berbetan, eta uste dut, zure ibilbide, militantzia esparru honetan egin duzun ibilbidean, badaudela bi hito identifikatu ditudanak, gehiago badaude esan, noski. Alde batetik, ematen zenuen edo ematen duzu, ezakit, hitzaldi bat loditasunari buruzko hausnarketa batzuk izenekoa, Euskal Herrian barna ematen aritu zara urtetxo batzuetan. Horenik ematen duzu, no? Bai. Baina inork ikusi nahiko balu, YouTubeen dago Xaloa telebistak igota osorik. Orduan, ikusi nahi baduzue, ikusteko aukera. Bai, klar, ikusi, jazta. Orain dela aste batzuk zarautzen eman zenuen, eta oso guai egon zen. Eta entzuna da gaur egun. Demora lerroa. Parkatu, que inocente. Claro, es que abenduan gaude. Bai, claro. Bai, super ondo gonzen. Orduan, honekin lotuta, galdera batzuk prestatu ditut, alde batetik, nahiko nizuke galdetu, zer moduko esperientzia den joatea eta gorputza jartzea eta hitz egitea. Gai hauei buruz, leku askotan. Osea, horregon ziren bi leku, ez? Lortzen dudala, como gauza hauetan ibiltzen garen denei pasatzen zaigun zerbait dela, hasieran kriston ilusioa. Osea, como superguai dago gainera, como zuk ez, lagun arteago baten, edo bakarrik gehiago landu dituzun gaiak, de repente plazaratzea, ikustea peña kriston beharra duela hortaz hitz egiteko, da superondo. Da, gero heldu zen momentito batia, bizkat zure buruaren karikatura sentitzen zarena. Eta, claro, osea, gainera ez direla... Osea, militantzia ezberdina da, incluso saio asko ematea leku baten, ez? Osea, azpeitine aukera izan hori egiteko da oso guai egon zen. Normalan ematen dituen hitzaldiak da, egun batean noa, ematen dut hitzaldia, pote bat asko jota da piratu egiten naiz. Orduan, klaro, jente aldatzen da. Baina zuk hasta txisteak errepikatzen dituzu. Osea, orduan kutre sentitzen zara nola bait, komolako irudi baten. Da, horrekin lotuta baita ere pasatu zait, klaro, niri de repente beste gai batzuk interesatzen zizkidala loditasunaren baitan,
Osea, baina adibidez, hasieran asko hitz egiten nuen violentziaz. Osea, jasotzen dugun violentziaz, tal, gero asko hitz egiten nuen estrukturaz. Eta orain adibidez, bainako interesatuta, biodatuak edo kontu guzti horiek, ez? Como hori, como zergaitik hartu nahi dute gure bihotzaren taupua den pultsioa, zergaitik hartu nahi dute zemalo egiten dugun, zergaitik, osea, como tipo, zer egingo dituzte datu guzti hauekin, como gauza horiekin nago raiatuta da horren harremana lodifobiarekin. Zer uste du lodifobia institutuko ez balitz, inorkezio lautziko Google-i zema pauson bate dituen neurtzen edo lako zerbait. Bai, eta, bueno, erlojutxoen movida hau. Hori da. Baina, claro, gero konstienten ez baita igual peñak ez duela behar hau. Osea, zu joate zarenean, jo, que se las artera eskio itxaso, me da igual. Osea, como hitz egitera gogoi hauetaz, ba, igual peña violentzia eta hitz egin behar duela, eta gertatzen egin horretaz. Da nik jazu gogo handirik hortaz hitz egiteko, baina, osea, orduan hori, como bileku ezberdin egon dira, bat, como eskerra ona, ilusioa, osea, bertan sortu duguna, eta gero bestea hori, como zure buruaren karikatura, eta, ba, bueno, produktu bat izatea, como muga hori. Ja. Bai. Bai, kenean oso garbi daukazula zer egin nahi duzun, eta gero bizitzak aldatzen dizkizula planak, eta... Bai, eskerrik asko. Eta... Mila esker. Xaloa telebistako zera hau, itzaldi honen izenburua ezaket aldatzen joan zaren edo ez, jartzen zuen, loitasunari buruzko hausnarketa batzuk. Eta galdetu nahi... Ondo dago aldatu dezakezulako, loitasunari buruzko hausnarketa batzuk. Mi jodoa eta hitz egiten du. Claro, como segun momentu hace hausnarketa. Hausnarketa la que haya. Ez, baina galdetu nahiko nizuke, ematen duerako txorrada bat, baina seguro niko ondo pentsatua, zergatik loditasuna eta ez lodifobia. De hecho, grazia egin didio ikustean, porque jende gutxi figatzen da eta bai bada zerbait pentsatua. Ez zait asko gustatzen fobia terminoena. Ez, da ikusten du gainera proliferazio bat eman dela, ez? Orain azken aldian zuen gabiz inkluso euskarafobia, edolako kontuak. Ez nabil deslegitimatzen horren atzean dauden borrokak, ez? O borroka zilegia direla, egin behar direla. Baina batzutan fobia hitzak gehiegi erabiltzen dugunean, badirudi, como eskatzen dugun hori dela, gurekiko fobia hori geistea, ero gurekiko gorroto hori geistea, hau da onartuak izatea. Ja. Osea, hor dertztazu, como nire arazoa ez da homofobia da nire arazotako bat, baina nire arazoa da heterosexualitatea. Osea, punto. Ez ba, lodifobiarekin kontu berdina. Osea, helburua ez da horren beste como sistema hontan lodiak onartuak izatea, baizik eta sistema beraldatzea. Orduan nik hitz egin nahi du loditasunez, gorputz normatibitatez, como lako kontu ez. Lodifobiak ez dit interesatzen horren beste. Egia da, nik ez du dela momentu honetan violentzia asko jasotzen. Osea, nahi zu esan, bai jasotzen du violentzia struktural, baina ez du violentzia zuzen asko jasotzen, eta igual hau ez da diskurtso bat, baliagarria dena mundu guztiarentzako, eta peña bat egon beharko da baita, lodifobia, homofobia, como kontu guzti hauek borrokatzen. Baina, osea, hori, como iruditzezek, como eramaten duela, como plan horretara, ez? Da, orduan, como kontuak dira fobiak, espazio seguruak, eta tal. Eta bizkat, errespetu handiz, como nekatuta ideia hortaz, eta bizka como goga dukat ofentzibara pasatzeko baita. Osea, esatea beti como hori fobietaz babez, espazio seguruak. Marko defensiboan jartzen zaituta, fokoa jartzen du hortan, eta bizka da rollo eraso matxisten daurka egin behar da, ez da, osea, como, bai, baina, zentroa ez da, como, borroka feministaren zentroa ez da, eraso matxistak bukatzea eta ia. Eta gainera, iruditzen zait, lodifobia hitz egingo bagenu, ez genukela hitz egingo askotan guri buruz. Baizik eta jasotzen ditugun erasoi buruz. Ez, esan nahi dut, gu ez gara lodifobia, gu gara lodiak. Bai. Eta jasaten dugun zerbait da lodifobia, baina ez dugu hitz egin nahi bakarrik jasaten dugun horri buruz, ez? Osa, bai, porque proposamen politiko bat ere badugu. Osea, como ez dela bakarrik, bai, como kontu reaktibo hau de violentziaren aurrean erantzun edo, bai, totalmente. Osa, violentziari jasango ez bagenu ere, lodiak izango gineateke. Bai, eta gainera, osea, como... sistemikoa den violentzia hori, niretzat errazago da fobia ez diren beste hitz batzuekin heltzea edo hartzea. Eta gainera ez, como esaten duguna, baina baita violentzia matxistaren kasuan, edo kontu guztioen kasuan, ez? Como makinaria bat dugu violentzia produzitzen dituena konstantemente, eta gure helburua izan behar da violentzia horiek moztea bai, baina sistema aldatuz, ez violentzia moztez bakarrik, osan nahi esan, erasorik ez balego ere emakumeak dira komuna garbitzen dituztenak. Eraso gordofobik ez balego ere ez gara kabitzen autobusetan, erasorik, osea, como sistema da aldatzera jo behar dugun hori. Eta lehenengo hito honekin amaitzeko, galdetu nahiko nizuke horrela, galdera, egiteko erraza, baina erantzuteko galdera zaila den horietako bat, ea ze ondorio atera duzun, herri egin duzun bira honetatik. Osea, lehenengoak kriston beharra dagoela hontaz hitz egiteko,
de hecho, jente gutxiegi gaude, eta gero gaina Euskal Herrian pasatzen den zerbait da, de dano garela oso lotzatiak, eta inorez garela trebitzen como publikoan hitz egitera. Orduan eta honekin lotuta, porque ni hasi nintzen niñata bat izaten ez zuena ideia handiri. Como, niñata lodi bat basara, zein da nire kamera. Hori. Niñata lodi bat basara, nozio gutxi batzu dituen aloifobiaren inguruan, hasi hitzaldiak ematen gauzak ematen, porque eske beharrezkoa da, osea, peinak behar du da pilo bat eskertzen du. Osea, hori lehenengo puntua, eta gainera jente oso ezberdinari. Eta gero, horrekin batera gero hitz egingo dugula, baina bai lortu dena zen gainera aliatu komunitate bat identifikatzea. Osea, de repente hitzaldi ematen duzu ez da inon, da aliatu batu batzen duzu, eta da orduan, como, bai izan zenez, como aurrerago hitz egingo dugu, baina geroago egin ditugun gauza batzuk artikulatzen hasteko forma bat. Bai, eta honetara dator, hain zuzen ere, bigarren hitoa esango dugu, izan zela oso importantea esango nuke, eta oso esanguratsua, zinkabitu Euskal Herriko lodien lehenengo topaketak antolatu zintuztela, orain dela, pare bat urte batzuko dira, Hau, igual irue bai, Bueno. Igual berue bai, 2022ko iraie, pentsatzen 2022ko iraie esala. Bai. Eta, bueno, pasatu da denbora, Bai. Izan daiteke ez, aprobatez, behar horren adierazgarri bat, sare horren ondorio bat, nondik eta nolatan sortu zen hori? Bai, osea, nahizu, lodifobia gero eta termino erabiliago zen baita, como de, bueno, sare sozialekin, como kontu guzti hauekin. Gero bestalde, estatuan, ja ari ziren antolatzen, como kontu ezberdina, gordimalas jardunaldiak antolatu ziren, tal, orduan, como hori gertatzen zegoen da Euskal Herrian ez zegoen ezer. Orduan, ginen peña bat, batzuk hitzaldi horien bidez ezagutu da, beste batzuk militantzia transfeministan geudelako, eta tal, como moska gaiarekin. Da, orduan izan zen, como, hori, elkarren artean hitz egitea hau de, venga, zerbait egin behar dugu, da, hortik atera zen ezin kabitu, da, egia esan, egin dudan gauza ezberdin, egin dudan dugun, obviamente. Gauza ezberdin joietatik arroen nagoen gauzetako bat da. Gaina, lehenkoak dira, kola epika que tiene, sabes? Euskarriko lehen jardunaldo dira. Eta, esan dugu ez, 3 urte pasa direla ja, eta ze bide uste duzu egin dela ordutik, edo nola aldatu da, edo ze eragin eduki du, topaketa horiek gertatu izanak? Nik uste dut balio izan duela mugimendua bizkat egituratzeko, oso modu prekarioan, nahi dut esan, como ez daude militantea asko, ez daude tal, de hecho, horren asamblada jarraitu izan du urte batzuk, eta nik ez du jarraitu asamblada hortan arrazoi ezberdinengatik, baina bai artikulatzeko, gero gaiari bizibilitatea eman, eta nahi dut esan, klaro, zapalkuntza anitz asko kontuan hartzen ditugu, baina egia da lan egin behar dela, como zurea ere listadortan joateko, como ez tema razista, kapitalista, patriarkal, tala besti no seke, eta nik bai ikusten dut como aldaketan di bat egon dela 2008ko kontestuti 2025eran lodifobia asko zere presenteago dagoen, eskatzen dizuten, eta gero aparte, bertan batu ginen 200 lodien como arteko, eske benetan imaginatzen duzu imagen, oso gitxitan ikusi izan da komedore osoa 200 tipa lodirekin bertan. Osea, burrada bat zen. Eske indartsua, ez dakit. Bai, eta como horreaz lotute, como esala zoratute, ez bat, osea, como nahi zute esan, como de zuri gertatu zaizun hau gamen gauden guztioi gertatu zaigu, como ideia hau den, bizkan nire sentsazioa zen, como lehengo komunimendu feministatako urte hoiek, de repente, como, niri hau gertatu zait, ez dakit, no, niri ere, osea, como ilusio hori, bai, elkartopatze, eske, bai, oso importanti izan zen, ezin kabitu. Bai, aleginduko nahiz dena batuaz egiten, bale? Baina, estiratuko. Lasai, ez da. Josu Simunek hitz egin zuen berak nahi zuen zentzen. Koitzak egin du nahi izan duen bezala, eta ondo dago. Bueno, honekin amaituko dugu igual, lehenengo partea gero horrela sakon izateko bestean, eta... A ber. Galdera errandoma. Vale, galdera errandonak. Hasiko gara, betiko 3rekin. Badakizkizu, badakizkigu. Badakizki, zue. Mijoren bizitzako datu random bat. Nik ekarri dut erresena, simplena, markatuko didazue, zure izenaren, bueno, ez dakit jatorria do, berez zure izena ez da Mijo, baina Mijo bezala ezagutzen zaitu mundu guztiak, eta, karo, gaina... Zadaiteke ja badela zure izena Mijo. Bada, orain bada, osa sanaiot bada, baina sanaiot como jatorri, bueno, ez dela esitzen jatorriatzak ze, baina, bueno, eta gero esango dugu, graziosoa dela, ze jendeak uste du dela Mijo zerealaren gatik, harta txikiaren gatik, eta ez arrela. Jende batek uste du hori. Ez, baina badago, Bai, Beste jende batek ez dakigu zer den Mijo. Egia da, Anerrek adibidez gaur arte, ez zekiela harta txikia zer zen, Mijo delakoa.
Baina, bueno, horitzen nire dazu randoma. Besterik gabe. Zu kontatu duzu Mijo nola ezagutu zenuen, eta nik kontatuko dut Mijo ondo nola ezagutu nuen lehenago, egon ginen pixka bat. Baina hemen pena hundiz sakondu ezin den anekdota batean, nik Mijo ezagutu nuen merengez mozorrotuta. Osea, zen festa bat, joan behartzen nuena mozorrotuta zure izenaren lehenengo letrarekin hasten zen zerbaitez. Eta ni zein nuen? Zu, Anari. Anari piztinan, ero. Anari piztinan. Oso graciosa. Anari piztinan. Oso no zeon, Eta Mijo, de repente, pues ez dauka kotxerik, orduan behartzuen kotxe batara iristeko nik esan nion baiet, hartu nuen, eta de repente iritsi zitzaidan, bizarra mozteko 3 katxarrorekin, 3 espuma poterekin, esaten, bueno, zu gero, hau botako diazu gainetik, ekarri du baita ere, zea pixka bat, kolorante hori eta kolorante hori eta ezakit zer, eta botako du hori gainetik, eta izango naiz Mijo, orduan, nik, ezagutzen nuen, pues, gutxi nekien zintzen, eta errepente hori kontatu zidan, eta bukatu nuen, berari botatzen osorik, bera, lurrean eserita kartoi baten gainetik botatzen merenge, osea, bizarra mozteko aparra, osorik, eta oso mozorra denez, asko behar du. Claro. Oso polita, esan da. Prestatu zen dituen diapositiba batzuk esplikatzeko zergatik oso guaia izan zen. Ez que, gainei, hori izan zen, como kolega baten urte betetzea, orain afekto gehiago diodala, baina berta momentuan ez ginen kreiston kolega, ez ginen asko ezautzen, kariñoa bai, baina poko más. Da orduan bere lagunek esan zuten, jantziko gara denok eta no se queda, bakoitza bere izenez da tal. Da zian tipo de, como ez du nahi izan, sabes, como boiera aspergarria tipo de, kaixo, hitz egingo dute. Osea, de tal orduan tipo de, muerte kurratuko dut. Joan nintze bertara, inork zuen kurratu? Bueno, anertzegoen Anari piztina. Bai, zu kurrazen dun, bai, ez dut ukatzen, baina ez dozu zango. Ez nuen egin zure showa. Ez da, aparte, osea, hori mayoritario zenik. Claro. O sea, baterez. Orduan, claro, gelditu nintzen como de, ni kriston kolega izango banintz bezala, tipo horrena, osea, tipo de, pila, kurratu duzu ze ona, tal, da bestia, tipo, ez dakit erabizena oso. Osea, como tipo... Eta gizena idazten ere, ez dakit jakin Horrela, orduan oso raro xantzan hori. Tipo de, eskerrik asko dani, bai. Oso polita. Bai. Horrela, oso absurdo geratzen da, bueno, eske absurdo izan zen. Bueno, Mijo, zure datu randoma? Neure burun ingurun, bale, hau de oso tontu, baina irabazi nuen Dublinen disko jaurtiketa premio bat. En serio? Bez, Kirola? Baina, disko jaurtiketa atletismo edo frisbee? Ez dakit zein den diferentzia. Atletismo da, nork botatzen... Pixua dauka. Pixua dauka. Da, bueltak eman bar dira botatzeko. Bai, osea, como tipo... Atletismo. Atleta. Gorda eta atleta. Alda. Zein urtaro zara zure ustez? Dudatan egon nintzen. Osea, nik bat esatekotan nego esango nuke, baina berez, nik guaien nagoen momentuan da, udaberriko momentu hori nun jatxaketa kendu alduzun. Jertza ez, Uste dut hori gorda foiak ilota ego dela fijo. Osea, baina jertza kendu aldituzun momentu horiek, como lehengo eguraldi honak, como pote tonto horiek, tipo de, eske gaur eguraldi honak lehengo, osea, como berez gustatu, zer ratito. Baina zara negua, bai. Eta horoskopoko zeinua? Akuario. Hori da, zei labete? Urtarriako 22. Abitu. Urtarria bukaera otxaila zera. Zorionak. Bueno, mozoratuko gara berengez ere urte. Total. Vale, orain, galdera random gehiago. Gaur laguntzarekin prestatu ditu dara eta ilusioa daukadala. Venga. Zer nahiago duzu edan? Pix txupito bat? Edo odola txupito bat? Nik odola. Nik pixa. Nik oso zaila. Eske odolak eman dezake plato plomo. Bai, baina ez da. Eske, eman Sudurra dezake. itxita. Eta burdin zaporearekin. Ba hori, plomo. Odola. Eske ni pentsaten ona, como tipo, ahoan izateko, odola. Baina tragatzeko... Egia da, Pixa, hotza bada, ez dela enbiolentoa. Ikerketa... Ez da hori da, edo bat edo bestea. Hau zeba dakizu. Orain pentsatzen dut, beroan razka gaiago emango du. Vale, pixa edo odola. Biak gorputzetik ateratzen diren temperatura. Nire argumentua, odola
Ni Rollo, txupatzen bihatzean duzu. egiten duzunean zauritxoa txupatzen Eta duzu odolak pixka ez dauka zaporerik. Baina txupito bat. Txupito Osea, bata, kantitatea, bai. bat. Ja. A ber, nik uste dut, egun guarro batean, ekintza guarro batean, ez dut asko Nik odola, zehatuko, baina pixa esaten didate, eta Nik epoka baten pospornoa egin nuen, así como un Hortaz ari ratito nintzen muy pixka corto. bat. Eta bertan perfo bat egin duen jardunaldi bizarroetan Iruñan. Eta orduan, osea, zen, como posporno egiten duen, baina oso infantil, ¿sabes? Osea, como, bat diana porno terrorista zegoen, jo que se, hoxe, hartu olagarro bat, eta koinun jarten, da, osea, komori zen, oso randoma zen, da, así, eta orduan, egin duen perfo tal, esan genuen momentu baten, guapo gongo zen odol bizka sartzea baita, como korteak tal, bestia, kolega eta esan zigun, peña, ni regalarekin nago da, kopa hemen daukat. Como, nahi baduzue, como botatzen dizuet eta tal, da, bale, datzen ere baki genduen, ez. Guk, berak ez. Eta orduan, de repente ez dut ikusten, publikotik, koparekin, eta, fra! Eta, claro, oza, oan sartu ditzaidan, obviamente, oza, como todo, tal, besti, da, grimita eman zidan, beroa egoteak, tio. Osea, bai, tio, beru eguan, tio. Gorpututik ateratzeko temperatura, pues 36 gradu. Bai, literal. Ze horretxeatxi, como hauan izateko odola. De hecho, boiera gara, como reglaekin follatzen claro, dugu, osea, claro. tal. Bai, baina ez da berdinan ere ustez, hauan izan edo tragatu, tio. Bai. Eta nik tragatuko nuke pixa, baina Bai. hauan izan, pues sin más. Bai. Punto kagindu du, galdera aldaketa. Horrengo galdera. Orain, zein da zuen janari gustekoena. Ez dugula inoiz galdetua. En general. Bai, ez dugu inoiz galdetu. Ja, nik ez dakit. Odolkiak orain norbaitek. Nirea, sopa, edo zein formatan, ramena konkretu gora joan da. Bai. Ogia bustita. Naxa odola, Zuek? Nik dauzkat asko, baina nire janari gustokoena bai da odolkia. Bai, Bai. boa nik ez jaten. Nazka. Eskaner, esango dugu hemen, da apurtxo bat mizkina. Rara esan dut gehiago. Bueno, baina esango ditugu janariak. Osa, Bai, zuk, mijo? Osea, nitaka parte ondarrutarra, como arraina joteztala, baina baitere politikokin agozoa dozori defendatzarekin, orduan lentejen alde beti. Bai. Lenteja. Kroketak, supongo, ondo daude. kroketak oso ondo. Ez que ni daukat asko dauzkat. Osa, Ni garbantzuak ere nire top iruan sartzen dira tope. Vale, bueno, ba, oso politak. Horai, aukeratu postre bat. Natilak, flana, flan de kafe, goxua, jogurta, mamia, gazta tarta labeko edo eskailukoa, fruta, tarta Santiago, kontesa, izozkia, sagar tarta kulan, brownie, arroz esnea. Arroz esnea. Nik izozkia, etxo konkretuko izaten poleneko mantekau. Gazta tarta normalean. Dik ez dut jarri baina gazta. Ja, esan duzu jarri. Tia, Baina galdetzen duzu, ez badaukazu badago zure gazta, eta jartzen restaurantean. dute. Galtzerdi lodiak ala galtzerdi finak. Galtzerdi finak, baina bi. Hau egin genuen. Abegin genuen, Hau zen lodia eta sartuko diskutitu galdera genuen pila bat, bai. Lodiak beti. Lodiak beti. Beti. Nik ere bai, normalean. Vale, eta azkena. Azken galdera randoma. Aprobetxatu zaudela gure azken bigarren saioa. Zer nahiago duzue? Zerbait, azken bigarren aldiz egin, edo azkenengo aldiz egin? Gustatzen zaizun zerbait edo... Zerbait. Segun zer, claro. Eski. Txika, Oso pentsatu. galdera zaila iruditzen zait. Nik azken bigarren aldiz egin. Ja, Zergatik? beste bat gero, no? Nostalgiko bat naizelako. Eta orduan, azkena badakit azkena. Baldin badakit azkena dela, azken bigarrenarekin tonta naiz eta bizi naiz ilusioarekin beste behin egingo dudala. Bela, berduan, azken bigarrena gaur, azken bigarren saioa da, eta hori esango dugu ez. Ez. Niri azken bigarrenek galdu egiten dite. Ja, eske Bai. neire nasgarri iruditzen. Azken kaina, bai, azken kaina, azken bitia, bai, azken pitia, azken kapituloa, bai, azken kapituloa. Goizeko laurak diratia. Ja, Osea, como tipo, osea... ja, kriston seri mierda. Da, Bai, hori da, Ja, hori baina da. beti zaude azken bigarrenean. Boa, baina beti. Horretxea txiko, osea, azken aukeratuko nuke, Bukatzeko. para ya, tío, bai, bai. Vale, azkena bai, nik Vale. ere azkena. Oso ondo. Ba, parte honekin, oso polita izan da momentua, Bai. batez ere galdera baten. Bueltatuko gara lengo gaira, ez? Ari ginen hitz egiten loditasunaz, lodifobiaz, no sé qué, no sé cuantos, gogoratzen gara guztiok, bai.
Orduan, izorgaitezen loditasunera eta lodifobiara. Galdetuko dizut, nik nire egunerokotasunean jasango ez banu bezala. Ez dudalako jasaten esango dugu. Baina hori, zer da? Zer da lodifobia? Eta zergatik da arriskutsua lodifobia? Osea, niretzako arriskutsua da, alrebese hartuko dute. Ez da oso garrantzitsua dena. Domestikazio prozesu bat eragiten duelako bereziki emakumeetan eta gizarte guztiarengan, non gorputzaren kontrol politika batzuk onartzen ditugun modu akritiko edo como oso toksikoan, ez? Eta, bueno, da horrek sortzen dituen, arazo ezberdinak igual hitz egingo ditugula aurrerago. Eta gero, zer den, nik beti Magda Piñeiroen definizio erabiltzen dut, uste dudalako momentu como balio digula saltzeko, da dagoen honena dela beti hitz egiten dugu triada hortaz, ez? De estetika, osasuna eta moralaren triada hortaz. Klaro, askotan gordifobia lotzen da estetikari, ez? Osea, de hecho, askotan hitzalditan eta galdu izan didate. Zergaitik militatzen duzu loditasunean eta ez adibidez emakume jasotzen duten presio estetikoan edo kontu horietan. Ez, orduan, claro, badu lotura, obviamente, oza, nahi du esan, como lodifobia emakume jasotzen duten presio estetiko horren elementu garrantzitsu bat da. Baina guk lodifobia militatzenen kontua dira beste bi erroiek, ez, como osasuna eta moralaren bi erroiek, hau da, gorputz lodia ez da bakarrik gorputz itxusia, gorputz gaixoa ere bada, gizartearentzat, normatibitatean da tal, ez da, orduan, como badugu eje hori baita, eta gero beste ejea moralaren izango zen, ez, como de, hitz egiten dugu askotan, baina imperatibo bat dagoela, zu argaldua argaldu albadu, zu argaldua behar zara. Ui, bizka boli egin jote. Ondo. Bai. Ordun hori, osea, como hiru eje horiek ikusten ditugu presente, eta erakina, hori, gorputzen kontrol eta domestikazio como teknika oso arriskutsua. Vale. Hori, guztio jakiteko zeri buruz ari garen. Eta hori pixkat, subjektuari buruz hitz egiteko gehiago, nori eragiten dio lodifobiak? Ez justa horretik lehen aipatu dugu, ez? Eragin berez, osea, mundu guztiari. Dominazio sistema guztiak bezala nahi esan espentsatu zuria zarelako esaren arrazismoaren privilegiatu bat, edo, osea, nahi esan, como zuk ez duzulako zuzenen hori ikusten. Baina nik esango nuke bereziki emakumeei, eta bereziki gainera tipa gazteei eragiten dien como kontu bat dela, eta noski lodiei. Osea, lodiei, osea, nahi dut esan como bereizita, horretan, osea, como lodioi eragiten digu denbora guztian, baina gero badaude beste sujetu batzuk ere lodiak ez izan arren, eta hortaz batzutan ez kontxiratuaren gure borrokaren sujetu, ez duela esan nahi ez direnik lodifobiak, osea, lodifobia jasoten duten gorputzak. Eta hori, ez dago, osea, anorexiak jota dauden, asako tipa dauden kliniketara joatea nahikoa da, osea, ikusteko hori. Eta ez dakit egian imperatibo egia da, baina lodia izan nahi ez izatea lodifobia da. Bai. Orduan, bai. Guztiok daukagula ere... Bai, bereziki gainera, lodia izan nahi izate hori, beldur patologikoa bihurtzen denean, zure bizitza oso erregulatzen duena beste guztiaren gainetik. Noski. Bai. Total. Vale, orduan. Hori, lodia izatea desorosoa da, obviamente, ez? Bueno, nire ustez bai. Eta aipatu dugu lehenago ere, baina gehiago ez, ikusgarriagoa da espazio batzuetan, non lodiagaren identifikatzen ditugun, baina agian ez diren hain agerikoak, borroka guztiekin gertatzen den bezala ez, gertatzen zaiona hartzen da, eta besteak badaude hor, eta ez dira hartzen. Baina hori, joatea autobusean eta aurkian eskabitzea, egotea asamblada batean, hitz egiten supergauza harrigarri mundu aldatzaileei buruz, eta zu eskabitzea. Aulki batean edo joan behar izatea erostera mertxana zerbaitena eta ez egotea zure eta, direla une oro gertatzen diren gauzak eta ez ditugunak gure militantzia esparru askotan kontuan hartzen. Eta hori da pixka bat nor sentitu behar den interpelatuta ere edo nor sentitzen den eta nola egin dezakegun apeina argala, ez? Interpelatuta sentitzeko horrelako egoeretan, eta askotan, lehen ari nintzen pixukidearekin hitz egiten, askotan egiten duguna edo da, guk gotea denbora guztian alpide del cañón, esaten, ez, ulkia gordafoba da, edo ez, eske ezin dut kamiseta jantziz, ez da, egon behar zarela, jendea ezten, ez? Nola baita. Total. Bai, eta gainera peña batek hau egiteko gaitasun gehiago du,
nik baino adibidez. Osea, niri askoz ere errazago egiten zait, politika zitze egitea eta dominazio sistemetaz, peina zuzenean interpelatzea baino. Eta hau adibidez Gasteizeko peina batekin kontraste handi bat izan da, como del palo, porque egia da gauza gertatzen ari direla. Osea, adibidez boioto paketetan bai izan zen nahiko zaindu zen kontu bat. De hecho, 200 kamiseta ditugu 3XL soberan. Osea, de tal, eta incluso aulkiena, como kontu guzti horiek, osea, como ikusten gabiltzala. Da, claro, nik ikusten nuen de repente, osea, nire burua, como armariatuta bezala Gasteizeko kolegekin tipo den, da aulkiak zer moduz da, nida, ondo! Tranquil, ondo. Da Gasteizeko tipo, ondo ni de palo. Osea, nolako izango dira, como guazen hau ikustera. Osea, badela, osea, lan beharrezko bat egiteko. Eta, osea, como peña hon interpelatzea, eske gainera, nahi zut esan, como argalen barruan ere, osea, ez dela bakarri peña argala, interpelatea argal izate utzaga horregatik, osea, niretzako adibidez, interpelatu hartugun, como lehenengoko hori bat, osasun sistema da. Total. Osea, ezin dena izan da, osea, como, igual berandu goitze egingo dugu baita osasuna ez, orduan, osea, baina ezin dena izan da, limbo horretan gauden bitartean osasun sisteman, ez dakitela gaixoa garen, ez garen, da, ez dinoseke, diskriminazio gigante batzuk bizitzea, ja ez bakarrik gainera, loditasunak gaixotasuna da diskurtso moralizatik, baizik eta, eske, zinkabituko jartzen aliten tipa batek esan zuen, osea, minbizitik operatu ninduten, eta gero ez egoen batarik nire tamaino, osea, netal, osea, como hain vulnerable sentitzezaren momentu hortan ez egote azpigitura basikoa. Bata, gurpilduna aulkia, como kontu guzti horiek ez egotea adaptatuta. Osea, argalak interpelatu hartugu, noski, gure militantzakideak interpelatu hartugu, noski, baina badago peña bat interpelatu behar dena ere, osea, guain askoz ere eragin gehiago duena, gure realitatea konfiguratzen. Eta eraginkorragoa dela, egotea batak gordentzat, tio. Total, bai. Bai, porque eske gainera, osea, eske justo, gero hitzen dugula, gaixotasunaz, baina loditasuna da kulpa nahazten diren hontan, zu askotan zoaz prozesu medikotara pentsatzen zure errua dela. Horrek ekartzen duen como komplexutasunaz, orduan, claro, momentu hortan, gaizki sentitzera eraman zaituen edo zer, osea, beharrezkoa da, eta hori, como bata eskabitzea, eski momentu oso humillante bat da, ez bata zaizulako kabitzen, hori relevantea da, osea, nahi esan. Como importa duena da, horrek ekartzen dizun fantasma guztia, kulpa guztia, osea, guzti hori. Osea, zintzarela gaixo egon? Ez dute, osea, gaixoa zara, baina ez dute kontemplatu gaixotu zaitezkenik. Bai, porque gainera zure kulpa da, eta claro, osea, bai. Horrengoan izan argala eta gabituko zaizu, ez, osea. Total, bai. Vale. Hemenetzen nuen nahi ohar bat sartu edo gero sartuko duzu? Bai, banuen bestea ere ez, como argalekin gertatzen zaizkigun como kontu hauetan, claro, gainera hau oso polita da ikustea, porque 20 urteko gordaktivisten artean, osea, como gehien enfatizatzen dena da, desira, tal, kontu guzti hori, eta 50 urtekoen artean, osasun gintza, osea, como leku ezberdina daudela. Baina, claro, nire militantziakidekin eta ez, como egin genuen olako, 10 pauso lodifobo izateri usteko bat, ez? Da, orduan, como egin duen momentu bat, gure kide feminista argal guzti hauek, como konturatzen zarete inoiz zaretela lideratu pertsona lodi batekin, sekulez dazula txortan egiten peña horrekin, sekulez zaretela nobiatzen como peña horrekin, peña horrekin. Nor da, peña hori. Hori da. Eta, claro, nik ulertzen dut kritika hau, eta beharrezko egiten zait, baina gero itzaldietan esaten hasi nintzenean, hain humillantea egiten zitzaidan. Osea, tipo de, hori. Eta bueno, taliatu gurekin, baita, da tipo de... Deseame, gracias. Bai. De hecho, mesedes. Bai. Eta gainera ez dela egia, porque movimiento gordaktivistaren baitan ere, como ariketa asko egin dugu. Osea, nik ariketa potente bat egin dut desiraren deskodifikaziorena. Osea, nahi zut esan, como ni beti izan naiz lesbiana, baina tipa guapa gustatzen zaizkidan, nahi zut esan, como tipo infantziako krasa Jennifer Aniston zen. Osea... Oso galdera randomona zen hori. Total. Ez, baina, osea, como horrez, orduan bai egin dut kurro bat, como nola bait, edertzat saldu diraten hori invalidatzeko eta itxusta saldu diraten hori desiratzeko. Eta performatibitatearen teoriatik, zerbait asko egiten baduzu, osea, gero bihurtzen zara, osea, zu asko basabiltz, osea, como forzadamente peñalodia desiratzen eta labesti, como kontuik egiten, momentu baten natural irtetzen zaizu, natural, espontaneo. Bai, eta hori, orduan, como, nola interpelatu peña argala, interpelatu nahi dut, baina gero bestalde, osea, pasando peña argala engati, guazen lodia gure artean follatzera. Osea, bai, zeske bestela hori. Como mesedez, zigita bat nik abitzeko, polbito bat zapatuan. Tipo. Bai. Bai, bale, eta, bueno, desirarena aipatu dugunez, pixka bat,
Bueno, batez ere feminitatearen alorretik, lodifobia eta loditasuna hariko naiz, porque bai. Eta hori, pixka bat, hitz egin nahi nuen, body positive mugimenduari buruz ere bai, askotan, gero eta gehiago ikusten ditugulako, ez? Modelo lodiak, gauza normatiboak egiten, baina lodiak izaten, batzuk ez dira lodiak, esango nuke. Ez dut neurtuko norden lodia eta norez, baina batzuk ez dira. Eta hori, nolabait, aprobazioa lortzea lodia izan arren, edertasunaren bitartez, ez? Osea, iruditzen zait movida badela, enkajatu nahi izatea non baiten, edertasuna baliatuz, zure estrategia bakar bezala. Eta iruditzen zait, nire kasua meintzat, eta uste dut gure borrokak hortik edaten duela, ez? Osea, dela badakigula ez dela ederra, eta hortik ari garela, nola bait, ez? Ez que, gainera, esatzen zu, ez, como edertasun hori hartuz, baina zer da edertasun hori? Heterosexualitatea da kontsumoa. Punto. Ez que ez du ezer gehiago. Osea, zu body positive mugimenduko tipalodia ikusten dituzunean, dena dituzteko melenoi batzuk, como volumen handia dute, baina gerri hipermarkatuak, tal, osea, makillaje oso ondo eginak, osea, azkenean, hori heterosexualitatea da kontsumoa, osea, da, nik ulertzen dut hau nolabait marketing estrategia bat, osea, izan dela, da, claro, osea, dualtasun bat dauka, bata da, como peña asko kurroa egiten, ez? Hori, gordofobia da kontu guzti horiek, nolabait pixkat relajatzeko neurriak eta tal, baina gero de repente hor, enpresa joaten dira, kontu guzti hori joaten dira, eta orduan, osea, body positive mugimendua hori da, body positive da, lasai emakume lodi, kontsumitu dezakezu, eta horrela emakume bat izaten jarraitu, zuia zer esango gorda de mierda morfa bat, zure beste kolega bezala, zezuk erosiko duzu, ez dakit zer faja, erosiko duzu, ez dakit zer tal, eta orduan, como utziko dizugu nolabait, heterosexualitatearen da merkatuaren parte izaten. Osea, orduan, claro, hori oso peligrosoa da. Gero, horrek sortzen dituen eraginak. Ez que, osea, ez dakit, como body positive mugimenduak indar gehiago du, Euskal Gorda aktiviste paño. Por lo que sea. Bai. Hori da pixka bat, beste ardatz askotan ere dagoen, ez iruditzen zai, rollo onarpenaren eta pinkwashingaren eta movida, como kontra gaude pinkwashingarena, baina, osea, en plan, neri pasatzen zaita ez, pixkat erretxazitu, ez dakit, eduki dut garaiek gehiago sortzen zidan, baina rollo banderita, ez dakit zer, tal, esaten duzu, baina gero, bapatean jendeari balio dio. Eta adidez, nera behetan pila balio du. Bai. Eta ikustea hori, bada, ez ikustea baino bea. Bai. Eta gauza bera, igual honetara ekarrita, ez? Osea da, pixka bat, iruditzen zaigu hotzegia eta utsalegia eta rollo onarpen liberala eta mierda bat, baina bestea okerragoa zen. Orduan, zaude hor muga gero ala ere, horretan. neurtu egin behar da, zerk eta nork egiten duen esan nahi dut. Oso ondo body positive mugimendua balio baldin badigu gauza batzuetarako, baina nik, lodi bezala, espazio batean, esan baldin badut, lodia naizela, itxusia dela, que todo bien, hor nagoela, eta hori esan baldin badut jende aurrean, da, zeo zergatik, oza, elburu bat daukalako, eta gainera momentuan hori esan nahi izan dualako, edo hori sentitu dualako, ze beste egun batean, agian ez dut esango ez dualako, horrela bizi izango, baina gero niri ez etorri izatera, ez eske guapasara. Ze, naiz, zuretzaten naiz. Bai, total. Bai. Ez que, nire tortzen zaitu baitere, osea, como momentu hau de Kim Kardashian, como momentu guzti hauek ez de, osea, ez daki, baina dire, adolescentziako modeloa bai izan da, como tipa hiperargalak, tititxo batzuekin, baina gauzan dirik ez, osea, como tipo, osea, ez como hiperargaltasun hori zen kanona nola bait. Da, de repente, oxe, como Kardashian, Cardi B, como tal, como gruputzu, osea, hauek ez ekartzen duten nola baiteko, osea, irekidura bat, body positive mugimendua, feminismoa goraka, osea, como tipo, como caldo de cultivo bat ematen da, de repente ikusteko, ipurdi batzuk nire infantzia adolescentzian, jertx batekin tapatuta egongo zirenak, 10 urte, olako shortzekin, como buri dance, osea, como olako, ez, hori baten, claro, interesgarria dela, ez da inolaz ere gu bilatzen dugun hori, obviamente, eta gehi aparte, Kardashian da guzti hauek ez dira lodiak, osea, tipar galoperadak dira. Eta aparte aberatsak dira, zakitzer. Hori da, como ez da gut desiratzen dugun horri, baina egia da, batzutan borroka batzuen ondorioz, gauza batzuk irabazten ditugunean, asimilazioaz atxikabetzen garela gehiago, eta bai, da egia da, joder, osea, asimilazio problematikoa da, baina asimilazio horrek ekartzen duen normaltasun berria, agian hobeto dago aurrekoa baino. Bai.
Vale, eta hau esan da, pasatuko gara nahi baduzue berriro osasunaren alorrera eta horrekin amaituko dugu. Ze, a ber, loditasuna gaixotasuna da? Ies, egin behar diogu horri, esan nahi dut. Loditasuna daukan gauza bada, beti daukazula, hortzi muga bat, ez? Beti iritsi zaitezke, argala izatera beti. Ezakit, beti izango duzu gainera, ez? Zer argaldua, mundu guztiak, Total. mundu guztiak ez, baina badaukagu. Orduan hori, gaixotasun bada? A ber, que hemen como iritzi ezberdin asko daude. Omsen arabera, ez da, ez nakorden euskera zelan dan. Arrisku faktore bat da, ez? Bai, arrisku faktore bat da, bai, OMS, Organización Mundial de la Salud, euskera zenak ordaen zelan zelan dan. Osasunaren mundu mundu erakundea. erakundea. Eskerrik asko. Home, Punto. Omeren arabera ez da. Vale? Gero bestalde, omerek esaten badu badela bada, ba, bueno, hori diskutituko da. Claro. Baina, omeren arabera ez da gaixotasun bat, da arrisku faktore bat. Arrisku faktore bat izateak implikatzen duena da loditasuna bere baitan ez dela gaixotasun bat, baina beste gaixotasun batzuk badituzu, komplikazioak ekarri aldituela. Bai, hori teorikoki. Baina, claro, nigo nintzen begiratzen como kontu guzti hauek dela askotan, ikusi du mugimendu gorda aktivista esaten guez gara gaixoak, eta etortze zait mugimendu kripa, ero dizken mugimendua, da dela tipo de zer esango lukete oie, como de badirenak gaixoak. Osea, ulertzez tazu, como ze izango da gure borroka guztia, desvinkulatzea peña horretaz? Bai. Orduan, como dela tipo de, ez daukat arazo handirik ere gaixo konsideratzea, ez da, osea, como egon ginen, como bizka buelta batzuk emoten honi, eta niri gehien, como lasaitzen dian erantzuna da, ziurrenik ez da gaixotasun bat, ziurrenik anistasun korporala da, eta hor, kangilemen liburu bat dago, normala eta patologikoa, ez da bertan esaten du, anomaliak izan daitezke giza historia, gorputzaren historiaren parte, eta ez duz ezertan patologiaren parte izan, osea, nahi esanik izan ditzaket 6 behatz, eta horregaitik enago gaixorik, baina anomalia bada da. Ba, orduan ez, como de debatea hori da, anomalia bat den, zer den, ba, bueno, bizkat como kontu horietan. Orduan, ziurrenik ez da, eta ez bada gaixotasun bat, behar duguna despatologizazioa da, aurretik gaixotzat hartu gaituzten beste kolektibo asko bezala, transak, homosexualak, tal, osea, kontu guzti hauek. Baina gero bestalde, agian bada gaixotasun bat, eta gaixotasun bat bada, behar duguna da ikerketa osasungintza publikoa, eta hori hobetzea. Osea, nahi zute esan, gaixotasun bat bada ikertu, eta ez porque... Bai, eta, claro, eta gainera, osea, ze lotura du como ikerketarekin, ez dakiten, beti burrada bartina esate dut, egunen baten medikuren batekin hitz egin nahi dut honekin, bale? Baina saldiak operatzen dituzte. Peña horre 500 kilo ditu, ez? Ja. Osea, nahi zute esan, nahi zute esan, como norentzako pentsatu dira ebakuntzak, norentzako pentsatu da material medikoa, norentzako pentsatu da nola egingo duzun inzizioa. Osea, pila bat ikerketa falta da, gure gorputzak ere osatzeko, gure gorputzak ere tratatzeko, da gure gorputzak ere guztirekin egiteko orduan. Gaixotasun bat bada, ziurrena ez da, despatologizazioa behar dugu, baina horrela bada, bale, ikerkuntza, osasuntza publikoa, eta, nahi zute esan da, galtzen ari garen pila bat kontu. Osea, pixka da rollo eta geixo bagara zer, ez? Bai. Osea, como horregatik ja esan nahi du... Bai, hori da, como desagertu egin bergara, osea, bai. Claro. Bai, eta nahi zute esan, como horrekin lotuta baita ere, osea, gutxitze egiten da, gordofoiak sortzen dituen gaixotasun mentaletaz. Claro. Osea, de nahi zute esan, como zer da osasuna. Ez, eta gero gaina peña horrekin, eske krasio bat egiten dit, tipo de, dela, ez, eske niri osasuna pila kezkatzen, hau da, tipo de, inoiz izaitu ikusi errausterien kontrako manietan. Eske, osea, nahi zute esan, como zer da osasuna. Osea, ze pentsatzen dute? Osea, entorno hori, hiperkontaminatu baten, transgenikoa jaten, bestea jaten tala, besti, no sé, osea, como tipo, osasungintza pribatu batekin, egunen orduete korrikan egiteagatik, salvazio individualaren bila. Osea, como dementziala da. Bai. Vale, honekin, amaiera honekin, Nola, badaukagun hemen zerbait ez dena dementziala, etor dadila. Kurera, Edurne Azkarate. Edurne Azkarateren harrikada. Kaixo Edurne. Kaixo, aspaldiko. Zer moduz? Oso ondo, oso pozik, zuekin egotearekin. Guere bai zurekin. Claro, aspaldikoa. Ja, eske, ja aztutaneko hemen egiten nuela lan. Ere bai. Zelan? A ber, zelan ondo. Eta zuek. Berriro. A ber, azkar noa, zeren gauza asko hori buruz hitz egin nahi dugu gaur. Ez dut albisterik emango, pentsa, gai potoloak diren hauek. Bueno, urrengoan, igual.
Benga, banoa. Oso argi daukat, nik zuzenean pairatzen ez dudan zapalkuntza bati buruz egin dezakedan aportaziorik onena dela entzutea. Hau da, feminismoko lehenengo maila. Osea, beginner baldin bazarete apuntatu. Zapalkuntza, borroka, gai, ezaugarri, egoera, sozioekonomiko, mimimi batez, batek ez bai zaitu zeharkatzen, egin dezakezun onena da, entzutea. Vale, apuntatu dugu. Eskerrik asko. Check. Apuntatu, favorez. Eskerrik asko. Orduan galdera da, zer egiten dudan nik hemen hitz egiten. Osa, kolaborazio bat oso zaila. Entzun duzu? Bai, entzun dut desente, baina nahi dut entzun gehiago. Orduan, beginner edo hasi berri maila hontan gaudelarik, nahiko nuke galdetu, lehenengo terminologiari buruzko azpi sekzio txiki bat egin nahiko nuke. Dela, zuek esan ondo gaizki, erdipurdi edo nola hitz egin behar den honi buruz. Adibidez, terminoak. Potola, potolo, potole, ondo? Bai. Ondo. Karo, baina hau da segun hork. Karo, gero ere badut hortik beste galdera Da bat. pertsonaren arabera. Potolita, Bai, baina. potolita, Pertsonaren arabera zer, osea, ez dut ulertu. Zan nahi dut, gauza batzuk igual, zuri, potola etzea ondo, zoaz, eta zure bizilagunari, igual, de repente, eguna fastidiatzen Bai, diozu. rollo lesbiana viejak oso impactatuta bolerarekin. Bai, eske horregatik da, prot Claro, komplexua vale, terminologiaren vale. erabilera beti, Ostra. eta kasu hauetan gehiago. Bueno, baina aribaldi mazara testu neutro bat idazten jarri potolo. vale. Leela. Ita ez. Potolita, ez. Zergatik? Potxolo, potxola, Baina hori askotan euskalkieran araberakoa da, ja, baina Bai. potxolo ere bada zerbait tiernoa bezala, ez? Niretzako da oso infantilizatzailea. Ok. Potxola da Anelindanek esaten duen koñoa. Bai. La potxola. Ok. Orduan, bueno. Orduan bai. Vale, lodi, Bai. ondo. Handia, pelikula bezala. Eske pertsona Eske- handi bat ez da lodia Hori izan da. behar. Vale. Mertzi, parkat. Ez, Zabala. zain dezakezu. Lasa eta zabala pelikula bezala. Polikagoa. Gaina, osea, hoxera, como handia eta zabala, bai, baina ez bakarrik, Eske ni handia Osea, naiz. Ja. Egia da. Da Bai, peña, hori dela. da peña handi asko ez da lodia. Claro. Bai, Eta zabalak? Baina zabala izan daiteke bizkar zabalekoa. Osea, Ja. pertsona mazau bat zabala da. Oso zabalak dira, ja. Borobila, Ai, gustatzen zait, Bai, niri no. borobila. Bai. ez zurdura handikoa, eta horrelako eufemismoak. De hueso ancho, me encanta. Eufemismoak gaizki. Ez? ba, da gaina dela tipo de... Como ez da zure zurren Bai, kulpa. hori da, como- osea, bai. Bueno, ez dakit ez zurri buruz, baina. Ja, Baina neuk ez da izango. Ez dirudi. Osea, ez dirudi nik leku askotan ezurra dauzkadanik. Ez zurraino gauza gehiago. Palpatzean ez da sentitzen ezur. Ditzen ezur lodirik. Vale, gizena, ondo. Bai. Vale, osea, potola gizena lodia ondo, beste guztiak errepasatzen. Ez, borobila ere ondo Borobila esan. ondo. Eta borobila aiziari bereziki gustatu zaio. Bai, borobila, bai. Persona borobil bat, gainera da, borobila izatea ona da, ez? Como persona Ja, borobil bat. osoa. Eta potxola esan dugu euskalkia baldin bada igual, bai. Osea, como ez ditugu euskalki guztiak ezagutzen. Vale. Eta hau Igual. guztia pertsonaren arabera Osea, ez noski. daitu ez joan karetik jendeari gorda deitzen. Baina guapa deitzen ere ez, osea, sin más. Hori da, vale. Zoragarri. Beste galdera bat nik daukadana, da. Noiz zara potola edo gizena. Osea, kanpotik gizen bezala irakurria zarenean bilakatzen zara potola edo zuk zeuk izendatzen duzu potola zure burua. Eske oso galdera zaila da. Bai, segukorrekin arazo asko izan ditugu. Claro, osea, adibidez da askotan jartzen genuen adibide bezala, como ni por lo que sea, gaixotasun baten ondorioz, 3 hiletan, imaginatu argaltzen naizela, tipa normatiboki argalba kontsideratu arte. Claro, ja naiz lodia, baina naiz lodia. Guzti Ja. horrek nire subjetibitate guztia eraiki duenean, como nire, osea, oso zaila egiten da. Baina, claro, gero, zuk lodi diferentzio kriterioa jartzen baduzu autopertzepzio bat lodi bezala, munduko emakume guztiak dira lodiak. Eta orduan ezin dezakegu hitz egin como guretzat espezifikoa, ez, ulertzen ez da zu, como ni badakit, tipa guztia sentitzen direla lodi, baina tipa guztiak ez dituzte arazorik hori barropak erosterak orduan, edo autobusean joaterak orduan, edo medikuren gana joaterak orduan. Orduan, como super zaila da, eta gero kontekstuaren arabera ere pila bat aldatzen da.
Osea, como kasualitatez, 14 urtereko epoka hortan, diskoko epoka, hortako Madrideko kolega pija bat egin nuen Dublinen, da, klaro, tipa hori esen lodia, baina bere kontekstuan, argaltasuna, da, klasea, horren beste nahazten ziren, bera lodi gisa identifikatzen zen, hortan supergaldera zaila da. Vale. Ba, eta gainera oso kontesturen araberakoa dela, esan nahi dut, gunera beak gineneko pelikuletako lodiak argalak ziren. Ja, ze fuerte hori. Hori fuertea da. Argalak ziren, baina erropa Eta handiekin. oso guapak ziren. Ni bezala gaur. Gaur lodia naiz. Aktorea zara, agian egun ematen lodia izan zaitezke pelikula Ba, batean. igual, bai. Lo ditzen ba naiz. Vale, galdera zaila. Igual hau ere bai izan daiteke hausnarketa gune bat entzuleentzat eta ikusleentzat. Osea, bidali zuen erantzunak edo zuentzat zer den lodia edo noiz konsideratzen zaren lodia, ez? Kanpo begiratik, zu zeuk edo Egia da, interesgarria iruditzen zait. normalean kanpotik ere badatorrela. Baina zu lodia baldin bazara, badakizu, ere bai. Bai. Ja. Esan nahi dut, ikusten da. Ez da, biak dira, baina... Zuzu aukeratze. Bale, gero egin dut beste azpi sekzio bat dela argaltxoentzako aholkuak. Argaltxoak, hori bai. Zeren, garo, pentsatzen dago. Me encanta Argaltxoak. argalita, flakita. argalitak. Bale, eske kontua da, pentsatzen egon naizela, ea nik ze Montresan behar nuen gai honi buruz, eta konturatu naiz, loditasunaren gaia oso intersekzionala izan daitekela, zeren argalok ere badakigu zer den. Eta hori beste borroka batzuetan ez da hain argia, ez? Askotan, adibidez, errazializatua ez baldin bazara, galtzen duzu borroka horren hildo nagusia edo detaile guztiak oro har. Baina, gai honekin igual, denok pasatu gara zeharka bada ere, eta ez badugu pairatzen topera, zerbait badakigu, ez? Noizbait pentsatu duzu, bizitza pixka bat errezagoa daukazula lodia ezarelako, noizbait postu zara argaldu zarelako, naiz eta igual garaitxar bat pasatu duzulako den, edo pentsatu izan duzu lana bilatzerako garaian, bueno, pues horrek kalterik ez dizula egingo, baduzu lagun potolorik zeinarekin ezin duzun gai batzui buruz hitz egin, eman dizkizudulako seinale guztiak horri buruz ez hitz egiteko, eta gaia aterako bazenio gainera badakizu gai potolo hori dela, eta esplizitatzea litzatekela, eta gainera berak ezin duela beste inorekin hitz egin, eta bernola kudeatzen dena hori bai lagun arte batean, adibidez, edo badakizu makarroiak ezin direla gauean jan, karbohidratoengatik, eta dakizu ayuno intermitente, eta ananaren dieta, eta mobidak, ez dakizu zeba, baina badakizkizu. Inoiz pentsatu duzu zeba argalak liatzen diren argalekin, eta lodiekin. Anerrek esan duen bezala, argalok badakigu horrek mesede egiten digula, ez? Baina ere badakigu zer den nolabait lodifobia. Orduan, kabitzen ez dena da lodietik eta ez dugunok ez ikusiareana egiten jarraitzea. Horrek bai ez daukala lekurik, zeren egin behar dugu pixka bat humiltasunarik eta bat, eta erantzukizuna hartu. Beraz, hemen nago prest zuen argaltxoentzako tipak entzuteko. Nola sartzen dugu eskua? Honi nola aldugu borrokan zozera portatu edo ez, edo zein da gure tokia zuen ikuspegitik. A ber. Parkatu, egin apunteak, venga, ba. Oraingoz, mijoren apunteak, argalak fletxita. Argalak kanpora. Eza, zuk esan duzuna, hitz egingo dutzuk apuntatu bitartean. Hori, zuk esan duzuna, hasiera batean entzutea. Ze, guztiok dakigu, guztiok zeharkatzen gaitu, baina, guztiok ez gara lodiak, eta guztiok ez dugu hitz egin lodi batekin loditasunari buruz. Ze, zuk badakizu zure laguna lodia dela. Porque ikusten duzu zure laguna. Berak ere badaki, gizarte guztiak badaki, autobusean bere ondoan ez da inorra eseriko, ez delako kabituko, mundu guztia dakigu. Baina askotan, ez dugu hitz egin personalodi horrekin, eta jende personalodi askok ere bizi dute hori, ni gazteagoan nintzenan ere bizi izan nuelako, isiltasun batean. Mundu guztiak daki lodia zarela, medikoaren gana zoazenean, medikoak esango dizu, naiztazu joan, belauneko mina daukazulako emango dizu papel bat dieta batekin. Osea,
Eta ja de paso bengo dizkizu analisi batzuk ikusteko aber nola zauden. Orduan, baina hori dana eramaten duzu isilean, eta orduan zure inguruan gordak baldin badaude, eta agian ez daude politizatuta, eta agian ez dute nahi ere ez, baina ari dira bizitzen hori beraien egunerokotasuneko normalitate batean. Ja. Batez ere, bueno, nik irudikatzen ditut asko nerabeak hor. Eta nolabait baimena eskatuz edo kentzeko tirita hori saiatzea gai hori normalizatzen edo horri buruz ere hitz egiten, osea... Oso zaila da, da gainera lehenko izendapenaren kontuarekin ez lotuta dago, como aipatu dugu momentu hori de lodi deitzen diozunean pertsona bati, pertsona horre prest egon behar du, Claro. hortaz hitz egin alizateko. Zen, niri oso violento egin izan zaita, claro, zuk gauzak naturalizatzen dituzunean, jazta, oso lasai zaude, da orduan de repente ondarrun kuadrillarekin, como hitz egiten egotea, de bai, tal, porque, de repente ikustea kuadrillako beste tipa lodia horrela, Ja. Kausaten, zergatik ditu behar niri berak lodi. Ja, eta da hori ez, ea zuretzat ja ezaugarri bat den edo oraindik insulto bat den. Bai, como limite hortan mugitzen dena, da horregatik ez da erresa mundu guztiarekin hitz egitea. Gaiaren inguruan. Ze zaila. Ez que nahi du jakin non gauden gu, besteok. Bai, La nik movida. txorradita batzuk apuntatu ditut, ez Bota. da uste como erroa diren, porque hori, como sasun gintza, kontu guzti horietan, ez, como fokua jarrita. Baina adibidez, bai, gauza ezberdinak. Adibidez, janariaren kontrol logika edo janariaren neurketa logika hau, ez, ebitatzea nola bait, hau da, mendira joan gara. Eta gero gabiltz, jo que se, pote bat hartzen, eta ez dakit zer jaten, tortilla jaten, lo que sea, tal. Merezi dugu, Ja. Osea, como, nahi dut esan, como sakrifizio recompensa logika hoiek, ez? Osea, como que merezi dugu? Osea, da nire txean banago, da kirolik ez bat egiten, ez du merezi jatea? Osea, Ja. como horlako leku hoiek, ez? Edo, hori behintzat ez egitea publikoki. Osea, ulertzez tazu, como de gauza bat da, bakoitza ditugun paranoia janariarekin, dene dugula harreman, ez oso sanoa normalean. Baina, egotea zure kolegit nipo de, jandugun guztia eta gero nik benetan ezin, osea, como tal, da tipo, ama isi. Ja. Osea, Gero ez konpentsatu edo gabonosteko... Bai. Orain brokolia. Hori da, como kontu guzti horiek, osea, como... Pentsatu nahi baduzu, baina isildu. Bai. Entzun Bai. eta isildu askotan ere bai. Bai. Ze ona, entzun eta isil. Eta gero etortzen zait, como leku berezik izail bat amatasunean. Aber, nik 26 urte ditut, oso lagun ama gutxi ditut, da boierekin mugitzen naiz normalean, orduan gutxiago, Bai. baina ez, como bereziki ez, 10 galak, kontuz aurrekiko, eta me encanta, osea, 10 galak eta aita ez da aipatzea, baina ezken badakit gizon horiek ez dutela ezer egingo. Osea, orduan, como nahi zut esan, como bidade bat da, orduan ja direktamente jotzen du lan egingo duen horri. Osea, Ja. aurre hori zaintzaren gan, como logika horiek ez aplikatzea. Da gero, osea, como hori ez dira, niretzat como garrantzitsuenak, baina aukeran ekidin lurrean esertzea, edo silla, tabernako taburetillo, oiek, osea, como albada. Nahi zut esan, ez da lodi bat hilko, parkean ere lurrean erabakitzea, osea, jartzea erabaki duzuelako, baina bueno. Gero beba itortza izkitez, hori, como, edertasunen ideia berrikusi, porque, klar, nire kolega feministak dira, osea, inork ez dit esango loditasuna itxusia dela. Baina, de repente ikusten duzu, nori ditzen duten guapa, denbora guztia, da orduan nahi zuten patroitxo bat dago, eta ez dira begimarroiak. Osea, Gero, ez dugu hitz egin, ebarkatu, Bota. Batez ere, orain edorri esan duzunarekin etorri zaidalako, nola jotzen dugun umorea osea, barre egiten diogu jende lodiari, ez? Eta persona lodi bat ezin bada eseri banketa batean barregarria da. Eta, osea, demora guztian dago ere hori maigaian, osea, nik egiten dut, ni barre egiten dut, jaja, eta egiten didate barre nire lagunek, baina nork eta nondik egiten dizun barre ere. Eta inkluso izan daiteke lodien beste espektatiba bat izatea barre egin araztea. Nola, ez batzuetan da, ezin naiz sozializatu edertasunetik, orduan izan barnez graziosa. Espero da hori. Bai, total. Garatu duzu, ez, azkenean hori. Bai, komplaziente esateko patroi bat, como zuri usten zuen huekitoetan. Bai, txomitiko nanet, erori monologu. Ostra. Monologo zar bat da, homofobia hitz egiten du, ez da? Bai, baina da dena. Bai, hori da.
como bada, humorezko monologo bat, eta bukatzen esaten du, bueno, eta ni beti humore izan du gauza hauen inguruan, baina honek ez du grazia putarik, eta, osea, como tun. No, ze monologo da? Nanet. Nanetero. Plataforma batean dago, orain ez duguna esango. Vale. Bilatu. Hori da. Vale, pues amaieratxo bat ematearren. Samantha Hudson eta Maria Barrierek Sabora Queer podcastean esan zuten bezala, gizarte aratzeaz hitz egiten dutenean, zergatik beti asumitzen da disidentzian ertzean normatik kanpo gaudenok aldatu behar dugula gure jokaera zure moldean sartzeko. Zuk errepresentatzen duzunarekiko nire ezinegona ulertu beharrean eta zu aldatu beharrean, ez? Lehen aipatu zuen foko aldaketa hori. Zergatik gizarte hegemonikoarengatik izorratuen daudenak aldatu behar dira arauen estandarretan enkajatzeko. Ez dira konturatzen hori ezinezkoa dela? Pues bai, ez gaitezen nahi bak izan, noski bai konturatzen direla. Estrategikoak da. Horrela lortzen delako hegemonia eta privilegioak mantentzea. Ezer ez da aldatzen, alegia. Integrazioaren diskurtsoa da tramposoa infinito. Osea, integrazioaren aurka jazuzenean. Tramposoa da eta trampista da. Gizarte liberala horrelakoa da. Askatasuna duzu, lan asko eginaz, zegula gainean lan egitea gustatzen. Para nada. Okzidenteko gizon heldu argal desiragarri txuri aberats zizetero bilakatzeko. Lan asko iten baizu, lortuko duzu hau, eta izango zara gure ekipokoa. Badakite hori ez dela gertatuko, eta badakite gehiengoa bestelakoa dela, eta hala ere ausartzen dira besteak bezala kategorizatzen, bestetasunera baztertzen. Oraindik ez dira konturatu beste deitzen duten ezleku hori geroz eta handiagoa, pelikula bezala, eta zabalagoa, pelikula bezala, dela. Hori da kontua, ez? Hori da mendeku poetikoa, geroz eta leku gehiago okupatzea. Zepolita Edurne, eskerrik asko. Diskursitos. Eskerrik asko. Eta orain guzti honekin morabiltzeko ekarri zuegu opari bat, dela mijo heterosexualizatera jolasten, txikitan. Ikusten dugu mijo txiki bat, besoak zabalik, baleteko traje batekin. Eta, bueno, aurpegian nabaritzen zaio sustoa. Gauzak nabaritzen zaizkio aurpegian. Baina aurpegi oso antzekoa. Bai. Zerbaitek ez duen kajatzen. Eta ez da gorputza, Ja, harritu da zerbaitekin, igual da izan da espilu bat, eta esan zu, ui, ni hola. Es que, de hecho, gainera, oso graziosa zen, porque hau da, ondarruko polikiro del diegian, da egiten duzu paleta, bitartan ikusten duzu kristalean peña karate eta judo egiten. Eta orduan ematen dizu horlako, kortozirkuito bat. Baleta egiten zen duen. Bai, osea, Nola bukatu zenuen balete egiten? Ba, nuen bukatu, hasi eta utzi, Hasi. osea, como, nahi zute esan. Como 5 urte dituzu, ba hori, balua duzu, Gertatu eta da. orduan esaten dute, venga, baletera. Eta hori da, negoen kristonen bideadekin, ¿sabes? Osea, como peña judo egiten, bim, pam, Ja. abesti, da gu hor, hankak igotzen, hasi. Osea, Boa, ni nintzen zu, baina judon. Judo egin nuen baita ere. Bai. Polita. Bai. pakixu nik ero judo apuntan itxan. Ai, ni baletera ez. Eta nintzen ez da joaten, eta zen tipo de, no, ez ara ez emakumez gizona, tia, eres un gordo. Eres un gordo. Osea, Ba, zenekien. Total, bai. Bueno, ba, ondorio Bai, eta nire honekin, aurpegiak hori dio. amaituko dugu gaurko saioa, azken bigarren saio hau aurrekoak eta aurrengoa, argia.eusen, eta gainontzeko Beste lekueta, baina argia.eusen ikusi. Eta eskerrik asko Edurne, egindako lanagatik, eskerrik asko Mijo, gugana etortzeagatik, plazer handia izan da. Zuei. Bai. Plazer lodia izan da. Placer morobila. Hori da. Eta egongo Eta gara. musu, agur, urrengor arte.